Eguerdion lagunok, eta, esan bezala beste formatu batera gatoz, eta gure hurrengo islaria prest dugu. Egia da, egun ta erdi, luze, egun ta erdi, elementu asko, eta egia da, azken bai inguruan, hor ere, atera dira etorkizunerako gako asko, hitz egin dugu sozializazioaz, hitz egin dugu hezkuntzaz, hitz egin dugu helduen euskalduntzeaz, hitz egin dugu eraldaketaz, eta oraingoan egia da, ez genekien nola eman amaiera honi guztiari, ezta? Egia da, ari garelako denbora guztia, ezagutze unibertsalizazioa, alegia hiztunak sortzea, baina egia ere bada horreko elkarrizketan euskaltegikoek esan digutez, beraien funtzio ez dela beste barik ikaslei kode bat eskaintzea, ezta? Beraiek nahi dutela euskaldun oso bihurtu eta gero pertsona horiek euskaraz bizi. Eta, ari hori bagenuen burua, eta horretzegatik, iruditu interesgarri Jone Goirigozarri gonbidatzen, ezta? Hor ikusiko zenuten, programan, bera soziologia eta zientzia politikoetan baita antropologia sozial eta kulturalen graduatua da, doktore da gizarte zientzietan, eta gero, hainbat egonaldi egin ditu atzerriko unibertsitaten, ez Gales edo Estatu Batuetan. Eta kaso, Joneren gandik interesgarri iruditu egun, bera burutu dituen hainbat ikerketa. Egia da, diskurtsoi buruzko ikerketak eta marko diskurtsiborik egin dituenak, baina bereziki hiztun berrien inguruan egin dituzten ikerketak berak eta Ane Ortegak eta Estia Morortu, bereziki gainera hor hizkuntza mudantza, iruditzen zitzaigun, guretzat hain ezagunak ez ziren elementu batzuk kokatu zituztenako gure zeretan, ez gure eztabaidetan. Esan behar dugu, gaur egun Jone gizarteraneko eta soziologia zaireko irakaslea dela deustun, munduko hizkuntza ondare UNESCO katerako kide, izan da Euskal Hezkuntzaren E5 taldeko kide, alegia badabil handik eta hemendik jardunean, baina esan da, oraingoa esan genion, Jone, hitz egin dezagun hiztun izatetik, hiztun aktibo izatera horren inguruan. Eskerrik asko Jone, benetan parte hartzeagatik, ez da erreza, halako jardunaldi batzuetan, justo zuri amaiera egin behar izatea, amaiera konzultaketa egin behar izatea, plazera izan da zurekin, horren aurretik egin ditugun bileratxoiek partekatzea, eta nialetik esan egiago bez, zurea da hitza, eta baki gozatuko dugula gainera zure hitzartzearekin. Aurrera, Jone. Egunon, lehenengo eta behin, parkamen eskatu behar dutzuet, lana dela eta ez dut euki aukerarik benetan jardunaldiak jarraitzeko. Gauza puntual batzuk ikusi dodaz, baina egia esan oso gustora, eta uste dut pilo bat giltzarri mondirezela apur bat euskaran bizi berritzan pauso barriak emoteko, eta zentzu horretan badaukot sentsazio nahiko indartsua, azkenean, ezer gitzi eskainiko dodala azken hitzaldi honetan, ezta? Gero gainera hori kontuan hartun da, baztotela aukerarik behar da moduan jarraitzeko jardunaldia, azkenean dut apurret autua hori, ezta? Polek eskatu zosten horreri erantzuteko, ezta? Azkenengo urteetan apurret zertan ibili gara, eta bai ibili gara azkenean, hiztun barrien ganean hainbat ikerketa indoguz, bai, hasiera batean izan zenolako ikerketa zabal bat, bai, hiztun berria nortzu dira, zelakoak dira, galdera potoloari erantzuten saiatu ginen, hor deskubritu genuen hiztun barri profil ezberdinak, eta gerora, bereziki, zentrau gara, ikusi genuelako benetan, behar izan handia, kolektibo jakin batean, eta da, testu inguru oztopotzailetako gazten inguruan aritu gara. Egia da, hiztun barriak eduki dugu zelakurrak gure ikerketaren foko, baina ikerketa guztietan bere bai egon direz, batzeko euskaldunak, eta testu inguru euskaldunetako jendea bere bai orduen, naiz eta apurrez fokoa hori izan, nik uzot begirada apurra zabaltzeko aukera eskaini dozkuzela egin dugu zen ikerketak. Eta egia dena da, azkenan gure ardura, beti izan dela euskararen bizi berritze prozesuari apur bat geure ekarpena egitea, ez da ikerketatik. Eta zentzu horretan, euskararen erabilera sustatzeko, zeintzuk gako, dagozen, zeintzuk oztopo,
daukogu zan apurrat deskubritzea. Ez da, horren inguruan ibil gara, modu ezberdinetan, baina beti, galdera beragaz. Ez da, zelan lortu edo zeintzuk aldagaiek edo zeintzuk eragiten dabe, Euskaldunen hizkuntza jardunean eta euskararen erabilera horretan, bai? Egia da jardunaldi honen fokoa euskararen unibertsalizazioa dela, eta printzipioz ezagutzan dago gakoa, ez da, apur bat hori izango litzateke, baina ikusi doan apurra gaiti bai dauko sentsazioa euskararen unibertsalizazioa modu zabalago batean planteatu dela, ez da, ez ezagutzatik, baina erabileraren inguruan, eta erabilera sustatzeko gakoen inguruan asko hitz egin da, ez da. Orduan, ni bai zentrauko nazena hori da, ez da, hitzaldiaren izenburua berak esaten dago moduan, ezagutzaren unibertsalizazioa zaratago, hiztun izatetik, hiztun aktibo izate horretara, ez da. Eta argi dagoena da, euskararen bizi berritze eta normalizazio prozesuan aurrera egiteko, edo pausu sendoak emoteko behintzat, ezagutzaren zabaltzea eta behintzat ulermenaren unibertsalizazioa nahita nahi esko, oinarrizko baldintza dela, ez da. Baina, era berean, argita garbi ikusi dugu, ez da hori ez dela nahikoa. Hizkuntza ezagutzak ez dakarrela modu zuzenean bere erabilera, eta beraz, euskal hiztun potentzial izatetik, euskal hiztun aktibo izatera igarotze hori, ez dela automatikoa, ez da. Eta orduan, nik hitzaldian ningo dutena izango da, apur bat, azkenengo urteetako ikerketak eskaini dozko izan apurrat ezagutza eta hausnarketa batzuk partekatu. Hainbat aldagai edo puntu ezberdinetan gakoa jarriz, ez da. Eta, hiztun aktibo izatek horretan, gure ikerketak irakutsi dozkuna da, lehenengo eta behin egin behar dugun galdera, edo gure buruari egin behar dugun galdera dela, zer da euskara erabiltzea? Edo zer da hiztun aktibo izatea, edo zer da euskaren aldeko mudantza burutzea, ez da? Karo, egia dana da, euskal hiztun aktiboaren irudia nor da, ez da, euskal hiztun aktiboan pentsatzen dugunean, igual burua datorkun irudia izango dela, azkenean, bere egunerokotasunean eta bizitzako esparru ezberdinetan, normaltasunez euskara darabilen hori, ez da? Apur bat inkesta soziolinguistikoetan egiten den galdera horretan, ez da, zuk euskara zenbat erabiltzen duzu, euskara erderaz baino gehiago, euskara erderaz beste, euskara erdera baino gutxiago, oso gitzi euskaraz edo beti erdaraz, igual, izango litzateke ez lehenengo hiru aukera horretan kokatzen direzenak, ez da, euskara gehiago, euskara eta erdera bardin, baina, euskara erdera baino gitziago erabilitabe erabiltzen bada, hiztun aktibotzak joko geunkez, ez da. Hori da, apurra lehenengo ideia eukiko gonkena, ez da, edo apur bat, niko modu automatikoan etorreko jakuna burura, ez da. Baina kontua dana da, erabilera nik uste dut, badala aldagai bat askoz be konplexuagoa dana, eta konplexutasun hori mahai gainean jarri behar dugu. Konplexua direzelako eta bizipenak eta esperientziak hiztun ezberdinenak anitza direzelako, eta esperientzia horretan daukogun apur bat konplexutasun hori bere mahai gainean jarri behar dugulako, ez da. Zein da benetan, zein erabideen mota da balizkoa euskalduna hiztun aktibotzat jotzeko, ez da? Eta horrazten diez galderak, ez da? Erabilera eremu zehatz batera zedarritzen dauan hiztuna edo euskalduna hiztun aktibotzat jo daiteke, adibidez, lanean euskara darabilen irakaslea euskal hiztun aktiboa da? Bai, ez. Beste eremu guztia erdalduna badauko, edo eremu jakin horretan bere erabilera are mugatuagoa bada, edo are zehatzagoa bada, adibidez, herri administrazioko lankide bat bere lan jardunean zerbitzua euskara eskaintzen badau hori hiztun aktibotzat jo geinke, edo izan lehike, ez da, funtzio akademikoetarako bakarrik euskara darabilen gazteak esan geinkez edo jo geinkez hiztun aktibotzat, edo euren jardunean, egunerokotasunean, apurret euskararen erabilera neko emblematikoa egiten daben gazte horre testuinguru oztopotzaietako bilbolako testuinguretako gazteak hiztun aktiboa direz, agurrak, esaldi laburrak, WhatsAppeko elkarrizketak, euskara gaztelera gaztartekatzen badabe, baina gazteleraren nagusingoagaz,
horrek hiztun aktibotzaio geinkez, edo hiztuntzaio geinkez euskararen hiztuntzak, euskarazko komunikabideak egunerokotasuna kontsumitzen dausan hori hiztun aktiboa da, Twitterren eta parte hartzen dauana, edo solaskideari euskaraz aritza albidotzon dotzon belarri prest aktibo hori jo geinke edo euskara erabiltzen dabil, igual ez da horren beste hiztun aktibo edo ez, baina bai euskara erabiltzen dabil. Eta, karo, kasu guzti horretan, euskara erabiltzen dabe, bai? Eta, karo, ikusten duguna da, horratzen dagoena da, nagusiki testuinguru soziolinguistikoaren arabera, euskara erabiltzea gauza ezberdin izan laikela. Bai? Eta ez bakarrik testuinguru soziolinguistikoaren arabera. Bere bai, euskal hiztun bakoitzaren bizipenetan eta esperientzietan bere bai, pertsona bakoitzak modu ezberdinan ulertuko dauela euskara erabiltzea zer dan, eta zer suposatzen dauan, bai? Eta hau dinot, gure ikerketa gazteekaz burutu dugun ikerketan, oso presente indana ideia bat izan dalako. Izatez, adibidez Bilbon, euskara gazteleraz tartekatzen daben gazte taldeak euskalduntza jotzen dabez. Eta euren burua bere baia ikusten dabe, aurrera pauso handi bat egin dabela, euskara presente egiten dalako euren eguneroko elkarrizketetan. Oso modu txikian, baina eurentzako bai da pauso handi bat, bai? Eta sentitzen dabe, euskara badaukola presentzia bat euren bizitzan, ez da? Orduen, nik uste dut, oneri, buelta bat eman behar dutzagula, edo behintzat presente uki behar dugula, bai, ze hiztunen bizipenak badaukie zer esanik, eta garrantzitsua direz, bai? Orduen alde batetik hausnarketa hori, ezta? Zer da euskara erabiltzea benetan, ezta? Bigarren hausnarketa eta aurrekoaz lotuta da azkenean, ezagutzaren edo euskararen ezagutzaren zabaltzeak, unibertsalizazioaz ezin genkin berbarik, gaur ondino, bai ekarri dauna da, zuzen be, hori, ezta, euskal hiztun moten itzelesko dibertsifikazioa. Azkenean, gaur egun daukaguna da, hiztunak bezain beste esperientzia. Eta zentzu horretan, hori, ez da, euskal komunitatearen unibertsoa asko anistuiaku eta eragena asko komplexutu da asko, ez da? Eta komplexizatze horregaz bere bai, euki behar dugu kontutan, azkenean, gizartea bere bai, azkenengo hamarkadetan, alzko aldatu dala, ez da? Gizartearen eraldaketa hori, ez da? Gaur egungo, nik azkenan asko dekudaz buruan gazteak, azkenengo ikerketa honetan gazteak izan duguzelako ikergai, ez da? Baina azkenan munduan kokatzeko moduak, gure referenteak, gure lehentasunak aldatuz doaz, eta zentzu horretan, nik uste dut bere bai gizartearen aldaketa hori presente egitea gure hausnarketetan oso garrantzitsua dela, ez da? Atzo zigorrek esaten aban, ez da? Gure realitateaz kontzientzia hartu behar dugula, ez dugula gure burua engainatu behar, eta zentzu horretan ikustot hori dela, ez da? Apur bat, hizkuntzen erabilera zaratago, ze gizartetan egiten den erabilera hori, apur bat horren inguruan bere bai, hausnartu behar dugula, eta gure ikerketak iterako orduan, markoa be ezarri behar dugula, ez da? Beraz, euskararen biziberritze prozesuan aurrera egingo badugu, argita garbi, konplexutasun eta aniztasun hori aintzat hartu behar dugu, bai? Eta hori hau guztia esan dabe, egia dana da, euskal hiztun profilen artean, badago zela, edo euskal hiztun artean badago zela profil ezberdinak apur bat euskararen erabilera aintzat hartu, eta gu beti jartzen dugu, edo guztetainaku jartza apur bat hiztunak kontinuum batean, ezta? Mutur batean egongo litzatekez, lehen aipatu dugu zan, euskeraz bizi, edo euskeraz ere bizi diren euskaldunak, ezta? Euskeraz egunerokoan darabilenak, bizitzako esparru ezberdinetan, eta neko naturaltasun handiagaz, ezta? Baina beste moturan be, badaukoguz, euskera jakin badakien arren, ia inoiz ez darabilenak, edo inoiz bez darabilenak, euskara gaitasuna galtzera arte, eta azkenean elebidun hartzaile bihurtzera arte, ez da? Horre, eukigalizoko gonkez, adibidez, garai batean euskaltegian euskaldundutako hainbat heldu, zein, azkenen urteetan ikusten gabiltza zen, D edo B ereduetan euskaldundutako gazteak, eta behin eskola amaitutakoan euskaragaz kontaktu ia osoa galdu da denak, ez da? Baina, hor kontua da, eta nik uste dut hor jarri behar dugula fokua, ez da, bi mutur horren artean badagoela, baitzelesko
tarteko profil ugari badanak ez da kontinuum batean kokatuta, eta euskara erabilera maila eta patroi ezberdinak dauki esanak, ez da? Adibidez, pentsatzen daigun, hori ez da, erdera nagusidan testu inguru batean, bere ekinagaz, ekinaren ekinez, ez da, lortu dauana, zer esanguratzu bat non euskara nagusitzen den, ez da? Eta beraz, bere bizitzan euskara presente egiten den, nahiko modu jarraian, ez da? Baina era-beran, badeko guz, testu inguru abestuetan euskara darabilenak, adibidez, barri euskaldun batean bizidan pertsona bat, baina ez ezagunekaz edo testu inguru ezberdinetara edo erraldunetara joaten danean, azkenean erderara jotzen dauena, ez da? Espazioa gaztelerazkoa edo ez ezaguna direzen pertsonekaz kontaktu horretan, ez da? Eraberan baduko guz, azkenean pausua emoteko nahi horretan, baina ezinean dabiltzezan hainbat eta hainbat pertsona, tartean gazte asko, ez da? Eta eraberean, aleginak eta estrategia ezberdinak garatuaren, gaztelaniaren nonahikotasunari eta presioari aurre egiteko kapazak izan ez diren hainbat euskal hiztun, ez da? Hori holan izan dabe, hau da, profil ezberdinak, pentsetan dugu zenean, profilak ez direz, profila baino, esango gonke euskal hiztunak ez direla euskal hiztunen praktika linguistikoak, hizkuntza praktikak eta hizkuntza jarrerak dana dela, ez direla estatikoak. Aldakorrak direla edo izen daiteke zala. Eta hori bere oso elementu importantea da kontuan hartzeko modukoa, ezta? Sarritan erabileraren inguruko neurketak egiten dugu zenean, egiten duguna da inkestetan eta mapa soziolinguistikoetan eta une zehatz batean hizkuntza ezberdin eta okien presentzia erlatiba zenbateko dan aztertu, ezta? Eta gero hori, gizarte esparru ezberdinetan konparatu, gizarte eta ezberdinetan, eta gero, bilakaera denboran zehar aztertu. Eta holan esango dugu, euskaren erabilera zenbat hazidan azkenengo markadetan, edo zenbat zelako atzeraka duki dugun, edo analakoa, bai? Eta hori oso importantea da. Baina era berean, da importantea hiztunen ibilbide linguistikoak aztertzea. Bai? Ze usteot, hiztunen ibilbide linguistiko horrek aztertzerako orduan, eukiko dugula azkenean, edo eskainiko dozkula horrek, herrialdean hizkuntzeka zer gertatzen den ulertzeko gako asko izkiniko dozku esala, ezta? Eta zentzu horretan, hor dago apur bat, muda linguistikoaren edo mudantza linguistikoaren marko teorikoa, ezta? Aldaketak aztertzeko, ikuspegi interesgarria dana, ezta? Muda azkenean, guk erabiltzen dugu, baina katalanez, aldaketa esan gure dago, ezta? Izeki bizidunek euren bizitzan eta esaugarrietan burutzen dabezan aldaketa, normalean bizitza ziklo jakinei edo zehatzetan gertatzen direzena, eta apurret mudaren definizio horretatik planteatzen da muda linguistikoa, ezta? Eta zer da azkenean muda linguistikoa? Izango litzateke azkenean hiztun batek lehen hitz egiten ezeban hizkuntza bat, bere errepertorio aktiboan barneratzea, edo izan leikera berean, lehen pertsona edo egoera jakin batzuetan hizkuntza bat erabiltzetik, hizkuntza hori aldatzea, ezta? Esan genke, pertsonatek euskara ikasten dagoenean eta euskara erabiltzen hasten denean bere repertorio linguistiko hori mudat izango litzateke, baina adibidez izan leike, adibidez esparru publikoan, lehenengo hitza euskeraz egitea erabakitzen dagoan pertsona hori muda linguistikoa egiten egongo litzateke. Azkenean, beren hizkuntza hautua burutzeko moduak eta arauak aldatu egin dauz, ezta? Eta muda linguistiko ez da bakarrik hizkuntza praktiketan aldaketa, ez da? Azkenan, hizkuntza praktiketan, bizitza ziklo ezberdinetan gertatzen dizen aldaketa horrek, bere sarritan, askotan, ekarten dago aldaketa bere hiztunen autopertzezioan, ez da? Azkenan, hiztuna bere burua gizartean aurkezteko daben moduan, ez da? Emon daigun, ez da, adibidez, gazten artean asko esaten da, ez da? Hori ez da euskalduna. Eta hori ez da euskaldunak ez da gure esan horrek ez daki euskera, horrek gure esan pertsona horrek ez da euskera erabiltzen, ez da? Eta orduan izan leke pertsona batek azkenan, baren burua euskalduntzat ez jotzetik,
azkenean euskaldun moduan kokatzera, ezta? Edo muda prozesu baten ondorioz, azkenean pertsona bat, euskararen bere inguruan euskararen erreferente bihurtzea, ezta? Eta horrek azkenean zure kokapena be, zu eraldatzen zaitu, baina ingurua be eta inguruaren jarrerak eta jokabidea zurekiko be eraldatu egiten direz, ezta? Eta elementu horre bere muda linguistikoak aztertzerako kontuan hartu beharrekoak direz, ezta? Egia dana da, eta neure ikerketara edo geure ikerketara apurra saltu egin da, guk muda kontzeptuaren irakurketa indogu euskararen aktibazioaren ikuspuntutik, ezta? Hau da, euskara ezagutzetik edo euskaliztun aktibo bilakatzera, prozesu hori zein modutan emoten dan, ezta? Noiz emoten dan, zelan emoten dan, zergaitik gertatzen dan, ezta? Baina realitatean muda linguistikoaren kontzeptua euskaliztun mota guztientzako da aplikagarria. Eta zentzu horretan ikusten bere bai, badaukola itzelesko potentziala, ezta? Lehen aipatzen izan dugun kasu hori, ezta? Asko dira euskeraz jaio eta hasi direzen gazteak, baina bizitzaren zirkunstantziak direla eta euren herri euskaldunetik bestelako herri batera joateko hiriburura joan behar izan da bena, eta hiriburura joatzerako orduan gazteleradak askoz bere joera handiago hartu dauana, edo harreman sare barreak indauzena gazteleraz berbaiten direnak, eta elementu horrek ulertzea eta ezagutzea eta ikustea hiztun tipo horretan zelako aldaketak emoten direzen oso importantea da. Herrialde horretako edo gure errealitateko hizkuntzen ulermen zabala bat izaten, Eta, esan dugun moduan, muda linguistiko azkenean oso lotuta dago momentu edo bizitza-gune batzuekaz, ezta? Azkenean, hiztunek euren hizkuntza biografiaren barri emoterako orduan, ohiko bizitza-gune batzuk seinalatzen dabez, azkenean aldaketa edo mudantza egiteko garrantzitsu moduan, ezta? Eta adibidez, Katalunian, kontzeptua bera muda linguistikoa Katalunian garatutakoa da, bertan, zein momentu ezberdin identifikatzen dabez gako moduan, ezta? Lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, unibertsitatea, laneratzeko momentua, bikotearekin hasteko momentua, zein guraso bihurtzeko momentua, ezta? Horrek izango litzateke azkenean, aldaketa egiteko modu erabakigarrienak katalanaren edo Kataluniako kasuan, ezta? Euskararen testu inguruan, horren momentu ez aparte, oso gakoa edo zentrala ikusi dugu izan dela, edo erabaki horra, azkenean pertsona testu inguru euskaldun batera edo herri euskaldun batera bizitzen joatea, zein azkenean igual bizitza momentu edo bizitzaren aldaketa momentu batzuekaz baino, azkenean pertsona bat harreman sare barrietan edo jarduera barrietan hastarako momentu hori, ezta? Orduen, momentua direz, aldaketa momentua direz, baina, errealidadean, guk gure ikerketan ikusi duguna eta behin eta berriro errepikatzen dena da, benetan, euskararen kasuan muda egiteko une erabakigarriena dela pertsonak, hiztunak, euskararen kontzientzia hartzen dauanean. Hau da, hiztun kontzientzia euskararen egoeraz, kontzientzia beren eginkizunaz, euskararen bizi berritzearen apur bat kontekstu horretan, eta azkenan hori, ezta, euskararen kasuan, muda linguistikoa beti da, edo sarritan askotan bada, arrazoi ideologikoak bultzatutakoa, ezta? Horrek, edo kontzientzia hartze horrek, azkenean iten dabelako aldaketa uneetan, edo aldaketak emoten dizun uneetan, euskararen aldeko apustua egitea, zein, eta zailago gertatzen da, askok zailagotzat jotzen da bena, izango litzateke, ordura arte sendo esarrita dauki esan, hizkuntza ohiturak, pertsona jakinekin aldatzea, ezta? Dala bikotegaz, dala nebarrebakaz, dala lagunekaz, eta bar, ezta? Eta momentu horrek, bizitza momentu horrek, edo muda gurutzeko bizitza momentu horren inguruan hausnartzerako orduan, lehenengo biak aipatu duguzenak izan dira, ezta? Lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, eta unibertsitatea, ezta? Eta, hemen bere bai, badaukogu zer hausnartua, ezta? Azkenean eskola, ezta? Eta eskolan inguruan jardunaldian asko berbasko inda, eta egizan, nik uste dut, hemen aipatzen dizen gauza asko bere, eta aipatuko da zen gauza asko bere bai, esanak ongo direla, ezta? Baina, azkenean bai planteatu behar duguna da, ia eskola muda prozesuak ahalbidetzen dauzan, edo gehiago eten egiten dauzan, ezta?
azken batean ezin duguna ahaztu da pertsona askorentzat edo gazte askorentzat, gaur egun heldua direzen askorentzat bere bai, euskararako sarrera eskola izan dela, bai? Euskara izan dela, eskola izan dela, euskara ikasi eta erabiltzeko espazioa jente askorentzat, bai? Barriro be, erabileraren kontzeptu, konkretu batean agian, ezta? Adibidez gure ikerketan, hizkunberrien inguruko ikerketan galdetzen gontzen, ezta? Zeintzuk izan direz bizitzako momentuan non euskararen erabilera aktiboa egiteko gakoak izan direzen. Eta eskola, modu aktiboan erabiltzeko bizitza momentu moduan, 49,3% esan eban. Beraz, gakoa. Benetan, behintzat iztunen bizipenetatik eskola bai izan da importantea. Bai? Karo, egia dana da, eta argi dagoena da, azkenean, umetan igual euskara gehiago erabiliko dala, baina nerabezarora igatzerako orduan, ez da, ikerketa guztiak aditzera moten dabe modu, gaztelaniaren presentzia indartu egiten da, ez da, bai herri euskaldunetan, zein, herri erdaldunagoetan, ez da, herri erdaldunagoetan, ja, azkenean, esan gonke, erdera jaunta jabe bihurtzera arte, ez da. Eta hemen, nik uste dut importante da ere, planteatzen, uste dut ima muñoa behatzo planteatzen edala, ez da, azkenean, gazteek, pentsetan da igual, rebeldia puntu bat hartzen da, igual, helduekaz apurre kontra jartzeko modu modale gaztela berbaiteko helduek transmititzen dutzi esan mesuekaz, baina realitatean egiten dagozena da gizarteagaz mimetizatu eta helduen konportamenduak reproduzitu, ez da, azkenean, Jon Emilen Hernandez beti esaten da, ez da, gazteatirez gizartearen ispilua. Eta nik uste dut hori nerabezaroan azten dela modu apur bat orokortu batean nagusitzen, ez da. Eta, karo, gero bere bai hori da, ez da, apurret orduen da, eskola euskara erabiltzeko espazioa, sarritan espazio bakarra, baina era berean, gazteek eskolan euskara dauki esan bizipenak, bere bai, badauki edo, pentsaleike eukiko da bere eraginik, ez da, euskararen irudia, ez da, euskara ikasgai moduen ikustea, euskara eskola gazlotzea, esguaia, imposizioaren ideia be, asko hartzen da ideia bat, ez da, eta kontua da, azkenean, ia euskararen irudi horrek luzera begira zelako eragina eukiko dagoan, ez da? Azkenean, irudi horrek ekarriko dagoena da, gazte askoren kasuan, behin eskola amaituta, euskaraz kontaktua galtzea eta hizkuntza potentzial horrek galtzea, hortik ez da, sarritan aipatzen dugun euskararen bizi berritzan bide gurutzen gagozela, ez da? Edo, posible da, edo gertatu daiteke gazte horrek, bai, helduak edo euren ibilbidean berrirakurketa bat egitea eskolako esperientziaren gainean. Eta berrirakurketa positiboago bat izatea, azkenean muda prozesua burutzea edo abiatzea edo neurri batean mintzat egitea albidetuko dauana, ez da? Hori, bada bere bai apur bat planteatu beharko duguna. Gero, sarritan unibertsitatea aipatzen da, ez da, eta unibertsitatea bai da momentu bat, potentzialtasun handia daukona muda prozesua burutzeko, ez da, azkenean badalako nerabezaroan, euskara erabiltzea igual zigor sozial moduen bizten da, bai, baina unibertsitatera salto egiterakoan, nerabezaroa be gainditutzaten moten da, eta azkenean bada momentua non gazteak euren identitatea garatzen daben, euren erabakiak hartzen daben, eta unibertsitatean zer gertatzen da, ez da. Hor ikusten duguna da, sarritan unibertsitatea izaten dela eskolaren jarraipen bat, bai? Eskolaren jarraipen bat, baina ez gauza barri bat, ez da. Azkenan, eskolan egindako erabilera patroia errepikatzen da zela askok unibertsitatean bere bai. Eta bere bai ikusten duguna, eta gure ikerketak argi eta garbi irakutzen dagoena da, testuinguru euskaldunetako gazteak unibertsitate, testuinguru oztopotza egiten da, unibertsitatera tara etorterako orduan, azkenean sarritan ez dira izaten kapazak gaztelaniaren presioari aurre egiteko. Eta euskararen erabilera bermatzen dabela azkenean talde homogeneoetan, ez da? Herriko euskaldunen artean. Baina, ostera, Bilbo, Barakaldo, bestelako herrietako jenteagaz edo gazteekaz kontaktua jartzerako orduan, txip aldaketa egiten dabe eta gaztelera da jotzen dabe eta hor esartzen direz ohiturak sarritan gazteleraz, ez da? Ordu, unibertsitatea, aukera badan arren, eta batzuk bai bizi daben arren herrietako euskaldunekaz kontaktu hori apurrat muda burutzeko baliabide moduan, errealitatean, ikusten duguna da, neurri handi baten eskolaren jarraipena badala, bai?
Hori esan da, bai, karo, ikusten duguna da, eta batez bere gaztaroan ikusten duguna da, bueno, gazte asko badokila euskararekiko lotura bat, gustatuko jakiela euskararen erabilera handiago egitea, euren egunerokoan euskara erabiltzea, baina hori ez dabela ikusten aukerarik, ezta? Eta, bueno, sarritan saiatzen diesela, egiten dazela ahalegina, baina nahia ez da beti nahikoa, ezta? Eta hor, bueno, gure ikerketan, nona sutsatuko, uste dut denbora aurrera doala, bai, agertu ziren, ezta? Ba, euskararen erabileran eragiten daben hainbat eta hainbat gako ezberdin, ezta? Egia da gure ikerketa izan zela hiztunberri zuzendua, baina gako honek era berean ikusten dut baldintzen zen dabela bere bai, ba, etxeko euskaldunen, edo testuinguru euskalduntako etxeko euskaldunen bizipena, ezta? Azkenean hori da, ezta, faktore honek eragin daikelako modu positiboan edo modu negatiboan, ezta? Eta honek faktoreak ziren, azkenean, bueno, ba, argitagarri euskara erabiltzeko gakoak, testuinguru soziolinguistikoak zein euskaraz mintzatzen izan harreman saretako sarrerak, bai? Testuinguru euskaldun batean, euskara neurri batean ziurtututa dago, baina testuinguru erdaldun batean, ba ez dago inondik inora ziurtuta, jente asko sentitzen dago, ez dago pertsibitzen aukera dinez eta euskaldunak egon badago zan, bai? Arau sozialak oso indartsuak direz eta bereziki gaztei modu zuzenean eragiten dutzo, arau soziala zein dan gazteak hori burutuko daun horri handi batean, eta gero itura berai oso zedarrituta dauz, ezta? Bigarren elementu bat edo bigarren faktor bat izango litzateke ikasketa prozesua, ezta? Non burutzeta ikasketa prozesua? Horrek azkenan esperientziak asko baldintzatuko dauzela, ezta? Eskolan egiten da, euskaltegian egiten da, bakarrik espazio horretan, etxean baita be, kalean, bai? Beste elementu bat, gakoa izan dan eta jardunaldian zehar asko agertu dan, ez da gaitasuna. Zelako gaitasun maila daukie hiztunek eta zelako gaitasun mota. Eta gaitasun hori zein modutan pertsibitzen daben, ez da? Ez gaitasun objektiboa, baina bere bai gaitasun subjektiboa, ez da? Eta subjektibitate horretan, norberaren irudia espada ona, ba hori nahikoa da azkenan erabilera albo batera izteko, ez da? Eta hau dago lotuta bere bai urrengo faktorea, ez da? Autokontzeptua, ez da? Zelako hiztuna sentitzenaz? Benetako hiztuna sentitzenaz? Euskaldun peto-petoa sentitzen, edo gustura nago nire euskaldun irudiagaz, ala sentitzen dut zozer falta jatala. Barriro be, zozer falta jatala sentitzen dauan hiztuna, nekez eingo dau euskararen aldeko apustua. Konfiantza falta gaitik, estraslinguistiko, mila arrazoi gaitik, ez da? Baina, azkenan autokontzeptuaren elementua izan leike oso mugatzailea hiztun askorentzat eta gazten artean argi eta garbi, ezta? Eta azkenengo elementu bat, eta nik uste mudak aztertzerak orduan eta aipatu dugu moduan da, nik uste zentrala beba, ezta? Euskararekiko atxikimendua eta kontzientzia, esaten dugu, ezta? Euskararekiko lotura edo barne loturari garatu dugu? Ez dugu lotu benetan barne loturari. Beraz, euskara ez da niretzako auzia, ez da nire lehentasuna, eta beraz ez dute ingo euskararen aldeko autu bat, ezta? Oin, bai, euskara niretzako garrantzitsua da, ezta? Bueno, ba, niretzako garrantzitsua bada, barneko, atxikimendu bat edo barneko lotura garatzen nik euskararekiko, askoz berrezago izango da, kontzientzia garatzea, askoz berre izango da, motivazioa sentitzea, autua egitea, eta danetan garrantzitsuena jarrera proaktiboa garatzea. Ze kontzientzia ez da nahikoa, jarrera izan behar da, jarrera proaktibo horrek aktibatuko dau euskararen aldeko autu hori. Eta ez bakarrik aktibatu, baina iraunkortu denboran, bai? Orduen, jarrera proaktibo hori Euskal Herriko testuinguruan, ba nahita nahiezko elementua edo faktore izango litzateke, bai? Oin, beste behin, ez da, faktore honek bere bai ez dire estatikoak, eta beraz, aldaketak sortu daitekez eta, bueno, hizkuntza politika jardunetik edo beste euskalgintzatik eda, bueno, ba, esku hartu gainke, ez da? Euskatasuna landu gainke jarrikortasun irabazteko, euskararekiko esperientzia positiboak laindu gainkez baliabideak eskainiz, euskara eskaintzen direzen futbol zelai horrek eskainiz, eta modu horretan atxikimendua garatuz, eta nik uste dut hemen jarriko neuke apurren iritzaldiaren fokoa, eta hausnarketa soziolinguistikoa bere bai burutuz, aurreiritziak landu daitekez, normanakoa
onartu daiteke eta norbanakoaren apur eta autoirudia hobetu daiteke eta alduntze linguistikoak sustatu daiteke, bai? Eta zentzu horretan, atzo imak esaten eban, ez da, oso garrantzitsua dela formazio soziolinguistikoa, baina formazio soziolinguistiko hori burutzerak orduan, giltzarria dela diskurtso abstraktuetatik bizipenetarako salto egitera, ez da, askoz ere ikuspegi aktiboago batera. Eta, nik uste dut hor dagoela gakoa, ez da, hau da, aktibazioa, aktivazioa entzaiatzea eta aktibazioen inguruan hausnartzea, bai? Eta zentzu horretan, argi dagona da, jente gehienak euskararen aldeko autua euretara egin dabela, bai? Baina, egia da baita be, azken aldean, euskaldunen aktibazioa sustatzeko ekimen asko burutu direzela, eta momentu honetan hor gabizela bere bai, ezta? Luzegiak agiatutako apurra bideari jarraipena emonez, ordeko euskaraldia eta ordeko baita be gaztealdia, ezta? Ekimen honek badoki zuren berezitasunak, ezta? Baina azkenean danak bultzatzen dabena da, probatu egizu eiztun aktibo izatea. Zer gertatzen da proba egiterako orduan? Jarri etzazu zeure buruari erronka bat. Horrek, erronka horrek, azkenean, probaren bitartez aukera asko sortzen da bez, ezta? Eta gainean nik uste dut, importantea dana, azkenean, ekimen guzti honetan ikerketa be barneratu dugula. Ez dela bakarrik esperimentatu eta zer gertatzen da, partekatu eta eraberean ikertu, ezta? Irakatziak sozializatzeko behar hori argi eta garbi sentitu dugulako, ezta? Eta, nik uste dut, azkenan ekimen honek bere bai, gai izan direla, azken urteotan metatutako ezagutza soziolinguistiko hori praktikan jartzeko eta aplikatzeko, ezta? Ariketa sozial konkretu batzun bitartez, ezta? Adibidez hori, ezta? Euskaraldian adibidez. Ahoiz eta belarripez figuren bitartez kapazak izan gara, apurat hiztunen nahi ezberdinak aintzat hartzeko, ezta? Ni nahi dut, venga, ingo dut apustu erabateko eta bestatek ez, nik apustu erabateko ez, baina saiatuko naz beste modu batera, ezta? Edo elkarrizketa elebidunak, ezta? Planteatzea, saiatzea, elkarrizketa elebidunak bermatzen da, bermatu lehiki euskaran erabira. Guazen saiatzen, guazen hori sozializatzen, ezta? Edo aurre formakuntzaren garrantzia, ezta? Ez da nahikoa, esatea nik egingo dut hau, baina aurre formakuntza bat, egoera batzuk aurre ikustea eta pentsatzea zelan jokatu beharko neuken horretan, bere ikusi da giltzarria dela. Azkenean aurre formakuntza soziolinguistiko izango litzatekena, ezta? Orduen nik uste hori ezagutza soziolinguistiko aplikatzeko oso giltzarri eta oso klabe asko eskaini dozkuezala. Eta erabera uste arro egoteko moduan gagozela, azkenean, euskalgintzak eta ekimen honek erakusten dabena da zelako berrikuntzarako almena daukogun, ezta? Eta zelan euskal komunitate aktibo horretan, zelan eskaintzen duguzen aukerak, momentuak sortzen dauzan egoereri aurre egiteko. Ez da ordeko gadiz, etxealditik euskaraldira, guazen etxealdia aprobetsatzen barriro be pertsona batzuri euskerarako sarrera hori eskaintzeko, edo adibidez, atzo zigorre bezaten hau, eta nik uste be zentrala izan dela gaurroko edo aurtengo euskaraldiaren edizin honetan, ez da, adigunen ideia. Uste dut euskalgintza badagoela, neburuzkin berrikuntza horretan, eta uste berrikuntza horret bere bai klabe asko moten dozkuzala, ez da? Zein ekarpen iten dagoelako ekimenek, ez da? Nik uste dut, asko ipatu dela, baina uste dut, klabe asko eskaintzen dozkuzala, ez da? Azkenean, eta laguntza handia dela iztun asko honetzat. Lehengo eta behin, ekimen honetan parte hartzea erabakitzen daun pertsona bat, norbere burua interpelatuta sentitzen da. Eta bere buruari erantzun barko dutzu, nik zer nahi dut? Zer nahi dut? Nahi dut, euskeraz bizi, nahi dut, euskerara erabili, zer nahi dut? Eta horren arabera, ja bintzak kokatzen az, ez da? Neure buruari planteatzen dut, zer nahi dut, ez da? Eran, euskara erabili nahi eta zinen dabitzen nahi, espazio babestu bat eskaintzen dut, aterki bat, atzakia bat, apurat elkarrekintzetan euskeraren aldeko autua egiteko. Eta neurri batean bintzat, arau sozialak eta aurre iritziak edozein hizkuntza autu gurutzerak orduan aktibatzen direzen guzti horrek, neurri batean bintzat albo batera izteko. Era berean eskaintzen dutze parteaideari zerbaiten parte sentitzeko, komunitate baten parte sentitzeko aukera, ezta? Sarritan euskaliztun asko bakarrik sentitzen direz, ezta? Eta bakardade horreri erantzuteko modua be bada, ezta? Hitzetik ekintzera
ekintzetara salto egitea, ezta? Ez ja bakarrik maila individuala, baina baita be maila sozialen, ezta? Erronka zehatzak ezarriz. Ze sarritan, gauza batzuk edo pentsetan dugune edo gure ekintzen edo gure jardunen inguruan hausnartzen dugunean, hor bere bai egoten da desfase bat, ezta? Zer egiten dugu, zer egiten dugula pentsatzen dugun horren eta benetan egiten dugun horren artean, ezta? Orduan, nik uste dut berai ekintzetara joaterako orduan eta egoera konkretua bizteko aukera eskaintzen da momentuan, azkenan horre bere bai aukera barria sortzen dauzela, ezta? Era bizipenak eta esperientziak elkarbanatzeko aukera espazioa sortzen dago. Eta hau oso importantea da, zezarritan, zuk kontzientzia hartzen duzunean beste pertsonatu be zure egoera berean dagozela, azkenean horre laguntzen duzu elkarregandik ikasten eta era berean, besteekaz apurret empatia edo hurbiltasun bat sentitzen. Ezberdina dalako edo zure berdina dalako, bai? Baina elkar ulertzen be laguntzen dago, ezta? Eta era berean kontzientzia soziolinguistikoa garatzen, hau da, egoera soziolinguistikoa hobetu ulertzen, bai? Eta ere berean ezagutza, ezta? Azkenan, erabira ziurtatzeko gakoa, oztopua, zein estrategia deskubritu daitekez holako ekimenetan parte hartuz, bai? Egoera linguistiko desberdinak kudeatzen ikasi egiten da, ezta? Eta ikasketa horretatik gertatu daiteke bere bai alduntzen linguistikoa, gurutza edo behintzat sustatzea, ezta? Bide bat egitea. Guk bere bai, apurret muda linguistikoen azterketan guk beholako zozertzu egin dugu, bai? Ikerketat egin dugu unibertsitateko ikasleen artean, eta apurret, izan zen, ekintza ikerketa parte hartzaile bat, apur bat planteatu gontzezan erronka ezberdinak eta hausnarketa konpartitua zailo ezberdinak eginez, ezta? Eta ez naz usatuko, baina oso interesgarri izan zen, azkenan gazte horrek zelako irakaspenak egin ebezan azkenean muda prozesuaren inguruan, ezta? Adibidez, kontzientzia hartu eben, hiztunakio bilakatzea prozesu bat dala, ezta? Ez dala gauetik egunera burutzen den aldaketa bat, ezta? Eta beraz, prozesu gora beratzua dala, aurrera pasau eta gozela, atzera pausua eta gozela, dagozela momentu batzuk etenean dagozela, eta ez dala ezer gertatzen, bai? Azkenean, prozesuaren izaera onartzen badugu, onartuko dugu hobeto, momentu honetan, ez deko tintarrik aurrera egiteko momentu honetan apurret atzeden momentu batean nago, ezta? Baina eraberan konturatu ziren ze garrantzitsua den pertseberantzia, ezta? Norbera den burua zaintze horregaz apur bat kombinatuz, ezta? Eta eraberan eta emozioen inguruan asko berbain da, edo bintzat nik entzun da zentzatietan emozioak aipatu direz, muda prozesu emozionala dala, ezta? Eta emozio horre kudeatzen, edo kudeatzeko behar hori, eta gatazka egoera kudeatzeko behar hori be, ikizira edo bintzat kontzientzia hartu dabe, ezta? Orduan azkenean, neurri batean aktibazioak eskatzen dauana da desikastea. Orain arteko pauta guztiak albo batera iztea eta barriro be utzetik astea, ezta? Atzo inmak be aipatzen eban, hori, ez da azkenean, gizarte baten sozializatzen garenean, azkenean ikasten dugula hizkuntza zein modutan erabili behar diren, zein egoeretan, zein hizkuntza eta bar, ezta? Eta hiztun aktibo bilakatzak edo muda prozesu egiteak dakarrena da guzti hori zalantzan jartzea, bai? Eta hortik desikastearen ideia, ezta? Apurrat amaitzeko, ezta? Egia dana da, Euskaraldia adibidetzat hartuta, Euskaraldia oso ekimen masiboa izan zala, ezta? Piloa jentek hartu eban, eta egia dana da, hor sortu zan zalantza dela, jende guzti horrek ulertu eban apur bat zer dan, ezta? Oindala urtebiko Euskaraldian aipatzen zan, ezta? Ez da Euskararen aldeko ekintza bat, ariketa sozial bat, ezta? Eta, hori, edo rolen bereizketa, ezta? Zein neurritar hartu ulertu zan. Era beran, horrek ekarri bana da, parte hartu benen jente guzti horren artean, batzuk modu ezberdinetan hartu dela parte, ezta? Batzuk edo motivazio ezberdinetatik, edo modu ezberdinetan, edo maila ezberdinetan, eta, zentzu horretan, maila individualan eraginkortasuna ezberdina izan da, ezta? Pertsona batetik bestera. Baina era berean ikuste dut, bere masibotasuna oso garrantzitsua dela. Ze Euskaraldia moduko ekimenek azkenan emoten dozkuna aukera da hainbat ideia sozializatzeko.
eta sozializazio horre berai bidea zabaltzen da. Elkarrizketa elebidunak maiganean jartzea eta legitimatzea eta jenteak gero eta beren inguruan gero eta ohikoago izate horren inguruan berba egitea eta gero eta argiago ikustea edo euren inguruan ikustea bada importantea. Beraz, nik uste dut hori da, ezta? Ideia sozializazioen ikuspuntu horretatik, holako ekimena bere bai, badirela importanteak eta zenbatetan digo, ondo. Gero, pertsonakoitzak erabakiko dut zen modutan biz, bai? Eta amaitzeko, bai gustauko jaetan apurra partekatzea, irakurtzea zeueri gure ikerketan, bai, parte hartu eben, ikasle baten esperientzia, ezta? Hau, ikerketa ondino be martzan dago, fase ezberdinak dagoz, baina lehenengo fase horren ostean, hau da, esperimentu bat, hausnarketa bat burutu, esperimentu batzuk egin, alkarbanatu, eta prozesu guzti horren artean, horren ostean behitu zer esaten eban. Galdetzen gontzen ia, iztun aktibo sentitzen zan, ezta? Eta esan zozkun. Iztun aktibotzat jotzen dut? Bai, nik orain bai. Eski izan da pasada bat. Ai, bai, itzela. Osea, eski orain, ja, klaro, prozesua eta gero, gogoratzen du zelan nengoen hasieran, baina, klaro, bideo baten edo ikusita esango nuke, ostras, zelako aldaketa. Bueno, lehen nintzen superkokola, ez nintzen ausartzen, baina orain bai. Izan da, itzela, benetan, banuen espazioa nire goera saltzeko, beste pertsonak entzutea eta, bai, niretzat izan da pasada bat. Oraindik asimilatu behar dut, egin dudana, Hitz egiten jendearen aurrean izan da, itzela. Baina bai, ni orain pertsona aktibo sentitzen naiz. Hori izan zen, prozesu horren ostean, ezta? Pertsona honek ikerketa ezberdinetan parte hartu eban. Eta ikerketa horretan parte hartzea, hausnarketa hori burutzea, esperimentu horren burutzeak azkenean indauena da pertsona horren alduntze prozesu bat. Eta gaur egun, aurreko astean ingen duen eurek hasi elkarrizketa, eta argi eta garbi alduntze linguistikoa gertatu da urtegi pasauta elkarrizketa honetatik. Beraz, nik uste dut, bide honeri ekin behar dutzegula, ekimen ezberdinak edo antzekoak sustatu behar dugu zela, espazio ezberdinetan, eta uste dut hor, baduko zela gako batzuk eta aurrera pausok egiteko bide nahiko emankorra. Listo. Eskerrik asko, Jone, eskerrik asko. Abiadura hartu eta tita. Ez benetan, Bueno, eta tu tienes entzule entzateri, ikusen entzateri oso interesgarri egia da, sartu diela bi galderatxo, eskatu behar izut, laburki erantzutea. Lehenengoa, kaixo, muda linguistikoetan, zein pizu dutela iruditzen zaizu Euskal Herrian hizkuntzalekiko ditugun arau eta legedi desberdinek, eta bigarrena, Euskaraldiak neurri handiagoan egin duena eta eragingo duena, neurri domestikoagoan, tokian toki, berbalagun eta mintzalagun programek egiten dihardute urteetan. Denaren premia izango dugu, ezta? Bi galdera horiek, nahi duzu neurrian eta... Nik uste dut arau sozialena, arau sozialak azkenan, eta arau sozialak gakoa direzela, eta arau sozial horrek zalantzan jartzen nahi eskoa dala, ezta? Baina nik uste dut bere arau sozial horren indarra are handiagoa dela gazteen artean. Eta adinen gora joan ala, apur bat, norberaren burua, apurret konfiantza bat edo patzada batetik ikusten azten zela momentuan, neurri batean, igual, arau sozial horrek apurtzeko, konfiantza bere bai, garatu daitekela, ezta? Ez da bakarrik adina, argitagarri, baina nik uste dut bai, arau sozial horrek itzelezko eragina dabela, eta argi dagoena da, mudantza prozesu horrek exikitzen dabela, eskatzen dabela nahi nahiez, arau sozial horrek apurtzea, eta eraberean, lehenguan lutze egiari irakurri notzen berrian, gatazka, onartzea eta gatazka, eta konflikto hori, talka hori, naturaltasunez biztea, ezta? Zer nik uste dut, gatazkaren inguruan eta talkan inguruan be, elkarrizketa emon daitekela, eta elkar ulertu gaitekezela. Eta zentzu horretan nik uste dut, esplizitatzea bere bai, importantea dela. Eta bigarren elementua bai, berbalagunak eta argi dagoz, holako espazio seguruak ugaritu behar direz, eta ekimen guztionek apurrat aktibazioa dakarrenak, erabilera sustatu leikienak, danak ongitorriak izango direz. Eta ikerketatik bere, nik uste azkenean ikerketatik nabilelako, uste ikerketa ekintza parte hartzaionek sortzen dauzen aukera direzela amaiezinak. Orduan, benetan mugarri izan daitekezelako, holako esperientzietan parte hartzea.
Eskerrik asko Jone, benetan, horren fin eusteagatik denborari. Eta eskerrik asko aurkezpenaren gatik iruditzen zait, borobildu duela, ez? Ibili gara hori ezagutza universalizazioa, ibili gara hori hiztun berria, baina egia da, eta nik uste dut ideia hori behin baino gehiagotan errepikatutela jardunaldietan, gure hizkuntza dituen bereztasunengatik, hizkuntza gutxitua dela, Euskal Herriko toki askotan gutxiengoen hizkuntza dela, zorre behar dugula ez, eta bakarrik kodea eskaintzea, eta bakarrik hizkuntza ikastea, baizik eta honek ere baduela hiztun aktiboa edo elementu hori ere kontuan hartu behar dela. Egia esan, oain teorian jardunaldien itxiera etorri beharko litzateke, egia da, atzo, sailburua izan genuen, bere ekarpena egin zuen, eta, gaur egun bizi dugun testu ingurua kontuan hartuta, erabaki genuen, beste gabe jarduerei amaierako, saio baten bidez amaiera ez ematea, gainera kontuan hartuta, hor pantaiatzean ja ordu batzuk egin dituz. Nik bai, kontseiluen izenean, eskerrak eman egizkiet islariei, Xabi, Paula, Maite, Xavier, Mikel, Koldo, Lourdes, Inigo, Arantza, Zigor, Inma, Maia, Josune, Jokin, Mikel, Arritzu, Isidro, Alicia, Joserra, Jone, izenak pertsona daudela atzean, Mariari, interpreteari, hemen Ari, Zarkaiz, ditugu teknikariak, lankidea ere, Jon, honen atzean egon diren guztiei, eskerrak Eusko Jaurlaritzari, atzo aipatzen genuen, lankidetzan antolatutako jardunaldia direla, eta benetan, kezka batzuek eraman gintuzten jardunaldi hauek antolatzera, eta beraz, iruditzen zaigu plaza eskaini dugula, kasu batzuetan, gako batzuk ere agertu direla, oain interesgarria litzateke, elkarlanean lankidetzan hau guztia bideratzea, plazera izan da, ez ziren guneko genituzken jardunaldiak, atzo aurreratzen genizuen, elkarren ondoan egon genuela, ez zuen etxeetan, zuen lantokietan, iruditzen zaigu, egoerak baldin bagaitu ere, saiatu garela alik eta modurik txukunenean egite. Erronka handiak ditugu, lehen mainguru batean esan bezala, egia da orain Euskaraldia badator erabileraren aldia, baina ezagutzaren arratzare kontuan hartu behar dugu. Plazera eta eskerrik asko, nora ez, hor pantaien atzean, bi egun hauetan egon zareten guztioi, atzo aurreratu genizuen, hurrengo astean, bideoak eskegiko ditugu, bai eta Paulak bereare, alegia grabatuko dugu bere hitzaldia, izena eman zenutenok, ziurtagiria jasoko duze hurrengo astean, eta zeo zer behar izatera, badakizu non gauden. Eskerrik asko eta hurrengora arte.